Nondik dator emakumeok pairatzen dugun erruduntasun sentimendua? Ze puntura arte kristaltasunak baldintzatzen gaitu emakumeon plazerrean? Mendeetan zehar, sistema heteropatriarkal baten menpe bizi izan gara, eta gaur egun bizitzen jarraitzen dugu. Gaurko meloia, emakumeon plazerra erdigunera. Ongi etorri, meloia saioa. Kaixo ekipo, ongi etorri meloia saiora. Gaurkoan gurekin daukagu Besaide. Besaide, ongi etorri. Kaixo. Bueno, kontatuko diguzu pizkatxo bat nor den Besaide? Bale, nik psikologia ikasi nagoen, eta gaur egun sexologia ikasten nabil, eta bere momentuan egin nagoen psikologiako gradukarako lana plazerran inguruan, emakumezkoen plazerran inguruan. Bale, eta emango zeniguke lan titular bat ateratako ondorioen inguruan? Esango nuke ondorio izan zala heteropatriarkatuak zelako influentzia daukan emakumezkoen plazerran, eta hori mugatu eta zigortzean. Bale, eta nondik dator eragin hori, o zein da? Egia da hasiera batean historikoki emakumea goraipatua zela, eta Virginia hitzak esan nahi zuela emakumeak gizonen legetatik aske bere plazerra eta sexualitateko bizitzeko gaitasuna zuela, baina heldu zen kristianismoa eta erlijioak gora egin zuen, erlizak gora egin zuen, eta emakumezkoa zapaldu izan zen. Eta horrekin batera zapaldu zen haren sexualitatea, eta horren barruan bere zikia egin plazerra. Bale, eta hori kulturalki gaur egunera ekarrita, zelako eragina eduki du, non ikusi alda islatuta? Nik esango nuke ikusten dela batez ere emakumezkoak plazerra sentitzeko eta bizitzeko dugun momentuan sortzen diren barne gatazkak eta oztopoetan. Batez ere erruduntasunean eta bizitzen dugun bizitzeko modu horretan. Ja. Egia da erruduntasuna dela kulturalki, historian zehar, mantendu dugun zerbait oso aipagarria, ze gaur egun modu oso kulturalean bizitzen dugu errua, oso ohikoa da errua sentitzea, eta hori kontuan hartuta, zelan baldintzatzen gaitu? Nik esango nuke badaukagula emakume honaren irudia puruan sartuta, eta beti egon garela beste baten plazerrerako edo beste baten nahi eta beharretarako. Orduan, emakumeak ikusi izan gara plazerrerako objetulez eta subjetulez, eta nahiz eta gaur egun plazerra hasi garen erdigunean jartzen eta horretaz hitz egiten, modu inkontziente baten jarraitzen dugu gure burua ikusten plazerrerako objetulez. Orduan, ematen den barne gatazka horretan, sortzen da batez ere erruduntasuna. Emakume ia guztietan transmertzela dena. Bale. Eta hori kontuan hartuta eta erruduntasuna zelan gelditu den gure barnean gordeta, zein da aurrera eman beharreko pausua edo horrekin bukatu ahal izateko egin beharrekoa? Honi buelta asko eman dizkiot, eta nik uste hasi garela ja pausoak ematen, ez gaur egun elkarrizketa ezberdinetan, egoera ezberdinetan hasi garela plazerra erdigunean jartzen, baina hasi gara hitzetatik bakarrik. Eta egia da, eta alde kognitibo horretan, hitz egiten eta pentsatzen dugun horretan plazerra erdigunean jartzen dugun, ez? Uste dugu emakumezkoaz garela plazerra merezi dugun subjektu batzuk, benetan hori gure parte dela, gero gorputzean, modu korporalen edo emozioetan ez dela ikusten. Orduan, ez dakit hurrengo pausua den bibentziara pasatzea, ez? Hitzetatik bibentziara pasatzea eta modu kolektibo baten hori lantzea, baina uste dut horretan ere oraindik oztopo eta zailtasun asko ditugula. Eta zeintzuk aldira izan oztopo eta zailtasun horiek? Esate baterako, modu individual baten bizi garen heinean, lan kolektibo hori egiteko zailtasun asko daude. Eta arazoa kolektiboa den heinean, erantzuna kolektiboa izan behar da. Orduan, bibentzia hori konpartitu izan behar da besteekin batera. Claro.
Bai, osea, guztiz hau, azkenean oso gizarte individualistan bizi garenez, ontsa hasi gara gauza kolektiboan partekatzen, baina hitzetik ekintzara pasatzeko zailtasun handiak gaude ukitzen gizarte mailan, ze azkenean sistema honek behartzen gaitu nahiko modu individualian jokatzera bai. Orduan, kolektibotasun hortatik tiraka, zelan uste duzu burutu behar direla aldaketak? Osa, esan duzu, kolektibotasunetik ekintzara edo, partekatze ostian ekintzetara pasatu behar garela, baina zelan uste duzu eman behar dela urratz hori benetan tarte bat hartzeko eta... Nik uste alde batetik jarraitu behar dugula borrokan politika publiko horretan zaintza eta kolektibotasuna erdianean jartzeko. Bai. Zaintzaren bitartez lortu dezakegu plazerra eta plazer horren elkarbanatzea. Eta beste alde batetik taldeak sortuz, talde horietan eztabaidatik haratago ekintzetara joanez, baina horretarako behar dugu, heteropatriarkatuak gugan daukan kristo influentzia eta heteropatriarkatuak gu zeharkatzen gaitu eta gu bizitzen gaitu. Orduan, deseraikitze prozesu horretan, badago deseraikitze individual bat eta kolektibo bat. Eta deseraikitze horretan bibentziari sartu behar dugu. Zelan, ez da inerreza. Jo, eske aipatu duzu deseraikitzea da. Gaur egungo sistemari aurka egiteko modurik eraginkorrena esango nuke izango zela deseraikitzea da. Benetan hausnartzea ze modutan zeharkatzen dituen gure gorputzak patriarkatuak eta horren aurrean ez dakit eragitea. Baina, klaro, deseraikitze hori askotan oso zaila izan daiteke, ez garelako kontzientzia, ez daukagulako kontzientziarik benetan ze modutan zeharkatzen gaituen. Orduan, nondik hasi behar da kontzientzia piste hori edo nondik etorri behar da hausnarketa hori benetan gu jabetzeko gure gorputzengan patriarkatuak daukan eraginaz? Nik uste hasi daitekela bakoitzak bizitzen dituen egoera ezberdinak konpartitzen. Eta egoeretan dauden elkar puntu edo batera puntu horiek identifikatzen eta kuestionatzen. Zalantzan jartzen. Individualtasunetik ezin dugu ezer egin. Nik ez dakidalako hau normala den edo ez den normala. Baina konpartitzen da momentuan ikusi ditzaket zelako antzekotasuna dauden baten eta bestearen bibentzien artean. Orduan, nik bai uste dutela dana kolektiboa dela, eta hortik jorretu behar dugula. Bueno, eta pixkate atzera bueltatuta, aipatu duzu errua, emakumea desira objektu bezala ikusteak eta olako sinismen kristianuak gugan eragin oso handia auki dutela. Klaro, baina gaur egun kristianismoa kakotzen artean oso presente dagoen arren gure kulturan desagertzen hasi da. Elizak eskerrak usten hasi dira, baina kulturalki eragin oso sakona mantentzen jarraitzen du. Zelan uste duzu aldugula egin aurka? Osea, zelan uste duzu aldugula joan horren kontra, kristianismoak utzitako aztarnaren kontra? Nik uste ez da kristianismoa edo Eliza desagertzen doazela, baina berez gizartean kristianismoa jarraitzen du. Azkenak, sortu dugun gizartearen oinarria, historian zehar izan ditugun eragile ezberdinek utzitako arrasto baten, ez dakit arrasto baten pean sortu den oinarri bat. Orduan, zelan egin horren kontra? Eski kuestionamendutik esango nuke, baina ere uste dut hasi behar direla modu alderdi politikoan aldaketak egiten. Azkenan, daukagun sistemak bermatzen duelako horren jarraipena. Jo, bezaid, eta aipatu dugu, azkenean sistemari aurre egiteko modu bakarra kolektibotasuna dela. Baina hala ere, kolektibotasun hortara jotzen dugun arren, gure egunerokotasunean dauz mila eredu zapaltzen dituztenak ez dakit gure borroka edo sistemaren aurka joate hori. Adibidez, nukleo familiarrak. Bai, nik esango nuke arrasto ikusten dela hori alderdi ezberdinetan, baina batez ere plazerra eta erreproduzitze hori
dauden alderdi guztietan ikusten da. Esate baterako, nukleo familia horretan bilatzen da familia bat sortzea, seme-alabak edukitzea, familia heteronormatiba baldin bada hobeto oraindik, eta non geratzen da hor emakumezkoen plazerra. Berriz sartzen garelako alderdi pribatu horretan. Nahiz eta emakumezkoa alderdi publikora atera den, oraindik alderdi pribatuko gauza guztia beregan jartzen dira. Eta gero eta gauza gehiago ditudan heinean, nire plazerra bilatzeko eta gauzatzeko denbora gutxiago izango dut. Eta hor berriz ere sartzen gara errueda berdinean non emakumezko plazerra alde batera uzten den. Zelan emakumea ikusi dan, como objeto de reproducción, eta horrek zelako eragina auki duen. Baina, azkenian bueltatzen gara hasieran aipatutako hortara, nondik dator nukleo familiar honen eredua? Bai, hori da, adibidez, 18. mendean puritanismoaren ideiak indar asko hartu zuen, eta bertan zabaldu zen emakumezkoak ez zutela desia erotikorik. Eta erlazio sexualak izateko motivazio hori zetorrela ama izate horretatik. Fertilidad edo, bai. Orduan, modu baten edo besten erreplikatzen jarretzen dugu. Izan ditugun ideia guzti horiek historian zehar gaur egungo egoera ezberdinetan. Gure inguruan ere ditugu milaka bikote eta milaka lagun gaur egun erreproduzitzen dabiltzenak aipatu dugun oro. Eta ez hori bakarrik, bai, indartu egiten da monogamia inguruan mugitzen den guzti hori. Ulertzen da bakarrik egon daitekeela beste pertsona batekin. Orduan non geratzen den, nik ez dut uste gizakia monogamoa denik osotasunean. Orduan mugatzen dut berriz plazerra pertsona batengan. Eta ez monogamian mugitzen den plazer eta disfrute guzti hori ez da kontuan izaten. Ez da kontuan izaten eta gainera seinalatu eta estigmatizatu egiten da. Orduan, muga bat, beste muga bat, oztopo bat, beste oztopo bat, eta beti emakumezkoak gara kaltetuenak. Eta zure ustez, aipatu duzu ja monogamia ez dela existitzen. Zergatik ez da existitzen? Ez dakit zango nuken ez dela existitzen, baina uste dut kasu gehienetan ez dela erreala, inposatua dela. Hombre, bai, super argi dago, azkenean bakarrik begiratu behar dugu ingurura. Zelan gure lagunek edo, batez ben, gure testu ingurutik gertu dauzen pertsonek, beste pertsona batekin egotiarren, zelan mugatzen duten euren plazerra da euren desira. Gauzatxo bat, pertsona batekin aldozula mantendu harreman afektibo-sexual bat, baina beste pertsona batekin bebai, da horrek ez du esan nahi beste pertsona gutxiago maite duzunik. Guztiz ados. Eta aldi berean, beste pertsona bat erakargarri ikusten da momentuan sortzen diren berriz erruduntasun sentimenduak, zer gaizki egiten nabilaren sentimendu horiek, ere badokate zer esan. Adibidez aurrekoan egon nintzen lagunekin berbetan, eta geunden batez be komentatzen ze beharrezkoa dan zaintza erdigunera ekartzea, eta hortik tiraka urten zan gaia de ni nire bikotearekin baldin banago beste pertsona batekin liaten banaz zaintza erdigunean jartzen nabil, da nik esan utzien komunikazioa baldin badago, bai, zaintza erdigunean dago. Gurot esan beste pertsona jakitun baldin bada eta adostuta baldin badago, zaintza erdigunean dago. Baina ipatu zuten, hori ezin dozu egin. Klaro, ze gaude, zaintza erdigunean ipintzen edo beste pertsona zaintzen dugun bitartean gure burua zaintzeari usten. Azaldu naz? Orduan azkenian nik uste dut pilpilan dauzen gaiak direla, baina askotan modu diskurtsibotik errealidadera ekartzera oso zaila egiten zaigula. Eta nik uste dut nahiz eta horren inguna hitz egiten dugun esaten dugunaren eta gero barnea sentitzen eta pentsatzen dugunaren artean dagoela diskrepantzia oso handi bat. Orduan, bai, erlazio ez monogamoen alde gaude, baina gero esate baterako zure lagunekin hitz egiten duzun momentuan ateratzen dira arrasto batzuk ikusten dutenak oraindik jarraitzen duguna erlazio monogamoen ideia hori gure barnean eta erdigunean izaten. Orduan, eta ardatza nire ustez izan behar dela komunikazioa, ez dakit, profesionala zeuzara, baina nik kanpotik edo bizitzen dudana da erdigunean ipini behar duguna dela zaintza eta zaintzarekin batera komunikazioa. Ze komunikazio egoki bat baldin ez badago, inor ez da zainduta sentituko,
eta beti jarriko dugu, ze kriston joera daukagu bebai, albokoa zaintzeko gure burua zaindu beharrian. Orduan hori ez da benetan testu ingurua egokitzea danok modu egoki batean zaindutak sentitzeko. Eta gainera, beste bat zaintzeko, lehenengo nire burua zaindu behar du. Ni ondo ez nagoen bitartean, bestea zelan zainduko dut. Ja. Hau izan da gure gaurko meloia, mila esker bezaide, oso interesgarria izan da elkarrizketa eta ni etxera noia hausnartzera. Hemen txaukazu zure meloia, mila esker ekipo, eta hurrengo saioan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko!